lagunak, guazemak, tolosaldeak dituen altxorrak ezagutzera. Zer bi, Jose Mari? Guazen barrua. Jode, earki. Felix, eta zein da txerrikumea prestatzeko sekretua? Ura eta gatza. Bueno, hemen dozku bertako sagarrak, letxuga, edozin osagai erabil dezakegu. Eta Ibarrako piparra? Noski, bertako txerrikumea dukeu, temporada markatze deu, eta bueno, ez da besteik, kozina oso basikoa, baina ondo inda eta produktua. Tolosaldean erreferente bat. Bueno, abai. Felix, segobian bezala! Jose Mari, entzun. Felix, txapela kentzeko moduko jatetxea, txapela kentzeko moduko txerrikumea, noni txapela eman inguizut, kendu ez. Eskerri asko, Jose Mari, eskerri asko. Tolosaldean, apetiton! Etorri eta dastatu.